Aia ba. Egunon, eguerdion, atxaldeon, gabon inkluso gure ikusentzule guztiei zer modu zaudete 102 garren atalontan. Egia da hori, 102 kapitulua, gaurkoan. Ikusi zuen ikust 102 dalmata. Glenn Closeen interpretaziorik zoragarrienetarikoa. Zeina jagoz, 102. 101, porque 102 ja flipatu ziren pixka bat, eta Cruella erortzen da pastelak egiteko makina baten barruan, eta ateratzen da pastel formarekin. Ez dugu komentatu nire look berria. Egia da. Nirea ez da ere. Egia da. Ni txika japonesa, en plan... Edo komentatu genuen igual 101 garren kapituluan. Egia da. Egia da komentatu genuela. Bai, barkatu, eske dago gas fuga bat estudioan, eta daukagu pixka bat dementzia induzitua. Baina egia da komentatu genuena gaudela biak... Eta behin hori ja, komentatuta, galdera bat daukat zuretzaten emaitea. Zein da zure relazioa oroar magiarekin? Magiarekin... Ni Selena Gomezen oso fana naiz. Do you believe in magic? Hori da? Ez, hori da... Hori da Kylie Minogue. Kylie Minogue. Selena Gomez, Los Magos de Waverly Place. Ai, maitia. Maricón. Eta berak ikusten nola zena bestia. Oh, it's magic. You know. Bai, bueno. Bai. Gaurkoan ez da magia. Gaur ekarri dugu oinatiko maga bat, urera. No, maga. Maga, egisa da, wow, komedia. Baina nik lehenago gauzak komentatu nahi dut. Baina magiaren inguruan? Ez. Ez que nik nahi nuen itzegin magiaren inguruan. Vale. Uste dut nahizela radicalmente esceptika, baina ditut gogoak gaurko kapituluan, ze ez naiz sartu behar, oza, nahi dut montau barrakan. Daniel, bakizu magia ez dela gaurkoa. Oza, magia da como beste gauza bat. Vale, hau dena, ez dakit, no, a ver, evidentemente ez nabiliz egiten de Junke, ez nabiliz egiten de El Mago Pop, baino, el Mago Flop literal, pentsamendu magikoaren bastante negazionista naiz orokorrean, eta gaur etorri naiz ejerzitatzeko gogoarekin, gaur nahi dut, pixka bat murgildu asunto honetan. Ni badakizue zer ez duan ulertzen? Trigonometria generalean. Azteko. Bai. Ez dakit ere, oraindik ez dut ulertzen barko bat nola aguantatzen den ur gainean. Hori fuertia da, Ez dut ulertzen. Edo mikroguina. Ez dut ulertzen. Ja. The money. Hori da. The wind. Ez dut ulertzen. Baina ez duena ulertzen da, magia showek izan duten augea. Eta nola, como publiko ziseteroa, joaten da, como magia show bat ikustera. Eta dago hor, el mago pop, en plan, karta batzuk, en plan, eta no seke, eta como... Baina egiten dugu draga. Baina dragak ematen dit. Zuk azaldu norbait zer egiten dezun drag show baten. Ez dakit zer den, baina nik badakit ez gaudela egoera baten kritikatzeko esanatuki gainean inork egiten du. Bueno, baizu ni nora naizen superfana. Norena? Angermen. Pero porque Angermen... Bai. Angermen zoragarria da. Da fascinante. Eta gainera, etorri zen ona, egin zuen programa bat, ez dakit ze telebizio katai espanol batean, eta ez dakien espainolez. Orduan zeukon interprete bat in real time. Egiten zitula show batzuk, como zuztenean eta no seke, eta jendea sartzeko bete barzula formulario bat. Eta gero, formulario horrekin berazi. Eslei. Ikusten duzura ito. Eslei. Igual egia da dena perfecto. Eta Honey the Lamb? Mikel... Lizarralde. Mikel Olizegi. Buah! Mikel Olizegi gaur mediuma. kontatuko dut Mikel Lizarralderekin izan nuen nik... izan nuen... Esperientzia. Porque, mamuekin ez egiten. Mikel Lizarralde nire atzetik dator. Ze, esan zitzun, zure benetako maitasuna aurkituko zuela 5 urtetan, eta 3 urte pasadira. 3 urte pasadira, eta esan zidan, hemendik 5 urtera aurkituko duzu benetako maitasuna. Nirekin 2 urte politxik gelditzen zaizkizu, eta gero Mikel Lizarralderekin enroiatuko zara, bestela ez dakit zer. Zera, ez dakit nola deitzen da, tio. Baina dau, medium bat oso birala indela azken boladonetan, ze, 80. hamarkadan zeukan programa bat estatu batuetan, eta dauko un bob frito kobrizo sensazional, eta azazkal batzuk gorriak luzeak, eta jendeari egiten dizkio interpretazioak in real time, rollo pertsona bat publikoan, eta zuk, ze galdera dukatzu? Eta jeikitzen da, nire anaia desagertu egin zen, eta no seke, eta galdera bukatu baino lana esaten du, ito egin zen, agur, urrengoa. Osa, da super fuerte. En plan, edo galdera amaitu baino lana esan, bai, hil egin da. Eta pertsonak esan, no, ez dago hilda, badakigu zakizet, no, informazio hori faltsua da, hilda dago. Badakizu da super heavy, ez dago goratzen. Esango dut, urrengo kapitulu. Hilda, ez dago hilda. Hilko da. Zerbait dago hor. Orduan, bai, fundamentalki, uste dut, show business eta artifizio
gauza bat dela, bai Mikel Lizarralde, bai Angermen, bai hori dena. Oain bai, igual, disfruta dezaket. No, baina ez da show eta performance, porque Mikel Lizarraldek ez ditu showak egiten. Hombre, ez ditu horrela deitzen. Ez dira showak. Que da como... Vale. Pertsona batekin, o sea, ez da como publiko mainstream, imaginatu Mikel Lizarralde Orioko jaietan hor plazan. No, horrela ez, baina jendeak kontratatzen dago entretenimendua bai modu individual batean. Zu badakizu nire izteba joan zela medium batera bere katua despeditzeko. Eta hau egia da. Hau egia da. Esto era muy sacrificado. A ver, porque... oye, bakoitza, bere erlazioak bizitzen ditu bere modura. Bakoitza bere erlazioak bizitzen ditu. Eta beraz zukan tristeza bat. Zuk badakitzu nire zakurra hil zenean, nire arreba egon zela zori-zorian kontratatzeko WhatsApp bidezko doula bat. Ai! WhatsApp bidezko doula bat non bidaltzen zizkiozun animaliaren argazkiak eta interpretatzen zituen eta bidaltzen zizun tekstu bat, ondikan ez zegoen chat GPT, baina testu bat WhatsApp bidez interpretatuz animalia horren pasua urrengo bizitzara eta ordaindu behar zenuen, porque angel number bat da orduan, ordaindu bat dituzu 323 euro. Ai, ze polita. Son Los Ángeles, vale. Baina gero dago Melo Morenoren exa, hori da. Zen Maria... La PDF, Bueno, bai. Egiten zitzun... La txostenez, bai. Egiten zuen PDF bat, rollo, 1 euro, eta egiten zuen PDF bat, tu animal espiritual. Hori rollo, el buey. El Eta buey. ya está. El buey. Perfecta. Total, Lau. ahora estuvo ni brustengo. Esoterismo. Es que, baño, joder, eramondo este esoterismo deja unos sitios que no. Vale, ba, karri, Bueno, berrekarri. perfecto. Gaia. Nire obsesio berria. Hau. Erosi nuen beste gunean, Hori bai dela teklatu magia, hau, txaval. eta os juro que nago obsesionatuta rollera batut poltsikoan, eta nago egunero horrela. En plan, Bai. 3 Zenbat euro. Nola ditzen da? Fillet. Ai, baina non erosi nuen, el mercau de... Hori ezin da esan, ez digute ordaintzen. Bueno... Publia deja. egiteko. Landabenen erosi Vale. nuen. Todo Sorprendente. perfecto. Nire obsesio berria. Nik nahi dut odelako Ez que ez klikiti dizu bat. bate como guztiko, soinua bakarrik. Ez dakit baino behar ditut nire eskuak distrairu, ze bestela azten naiz como granuak ikutzen eta ez dago bat ere ongi. Edo sartzen dut atzamar bat sudurrean. Eta hori ez da polita. Tu nik dezkat muki batzuk dan. Bai, Nago kezkatuta. Alergia. Zergatik uste duzu beti todo ese plano? Es que da como... Me saca toda la papada, dena perfecto. Jarri generala, hortxe, perfecto. Gure ondoan utxune bat dago! Baina orongi. Ai, ama! Orongi, mila esker. Nago kezkatuta, ze daramat, pero igual, urritik, egunero kristoren mukiak. Pero, rollo ezin dut arnasarik hartu gira. Begira. Egunero kristoren mukiak, nago como ya desesperada, ora alergia, muerta. Mukosan. Bai. Bulldog frantxez. Pentsatu dut igual ditu dala vegetaciones. Vegetariana zarelako. Exactly. Claro. Exactly. Vale. Benetan izan daiteke. Ba igual, hori zer da. Pues ez dakit, como zerbait Ba, bai da. sudurrean, no? Nina bai pixkat kezkatuta, gure gonbidatuak daramalako 15 Ja, minutu egia estudioaren izkin batean. Esan du, no, irtengo naiz estudioa izatu, no, 2 minutu izango dira, gelditu hori Egia da, izkinan, egia da. eta ja, ez da. Orduan, zuekin Sardadilla guztiokin... kalabazan. Eta nola jarretzen du? Ez que, pentsatu behar dut musika, así que mesedez egin Vale, aurkezpena. ba, Sardadilla kalabazan Euskal Herriko izar handi bat, esoterismo, kriminologia, musika izar bat, dena perfecto bera da 360 inor baino gehiago, Sardadilla kalabazan, Leire Leturia. Paso! Kaixo, ja kantzata zeuden antzutik egotearen ez da. A ver, neon encantada, eta nahi nun eseri, itzeiteko. Ah, nahi duzu komentatu. ¿Por qué? Encantada. ¿Por qué? Ah, komentatu. Bai, noski, Mikel Lizarraldek egiten du showak. Ez que... bai, okay. NH hotelean, lehen Eske. igandero, A ver. eta orain urtean behin. Que nik ez dagoz dekien, benetan. Riel. Con publiko. Eta ordaintzen dezu bakarrik voluntadea. Eta juten da rollo. Hori da super Join, mistiko. performance. Hori da super mistiko. Que nik ez dekien, no? ¿Quién tiene un Paco? ¿Quién tiene un Paco? Yo tengo francés. ¡No! ¡Paco! Benetan? ¿Quién tiene un Paco? Benetan. ¿Quién tiene un paquete de tabaco? Ze ona. Eta zer No, era un accidente de coche, ¿verdad? Ala, pues nik uste nuen zela como... Serio, en plan, o sea, que serio izan daiteke, no? Ikusten, da nik esaten dudan tipa bezala. Muerto, Paco. Egon naiz. Eta? Behin baino gehiagotan. Eta zer mo? Ez zait ¿Zaren tokatu- negazionista de Lizarralde? Ez, osea, iten dit grazia. Vale. Osea, nire ustez da bere marketing kanpaina Donosti edea inguruko peña bere konsultara ekartzeko. Eta Eta ondo funtzionatzen du. Nik joan nahi dut. Ah, o sea, bere showa da como gero jendea joateko como... Konsultara, Konsultara, claro. claro. Pero si gainera dauka como kristoren lista de espera. Eta, Bai, ez, o sea, como nik que- joan nahi dut. Urte,
Bi urte. Bi urte? Buktan bizi. Nire amak esan zidan, en plan, ezin zare fan porque no se te ha muerto nadie. Y yo, Bai. egia da. Jo, Egia da, nire- zetako fangona. Nire esan zizkian gauzak superfuerteak, Flipatu nuen. Ez que hau izan zen... Aipatu dugu hainbestetan Mikel Izarralde podcastunetan etorri behar dela, ja. Baina ez que igual zizeteroa da, tamen zizeteroak ez dit... Baina dau Ez beste da mundu... fiseteroa. Super gonbidatuta Ikusten. Mikel Izarralde. Eta bestela nahi dauko, duzunean. dauko hanka bat beste munduan, hori ja da, ez una diferentzia. ¿Qué dices? En plan, dauko konexio bat beste munduarekin. Ah! Bai. No, ez moribundo, en plan, ez. Digo, ¿qué dices? Mikel Izarralde dau konektatuta, bizi da munduen artean. Bai, hori egia da. Eta hori oso queerra da. Eta esoterismoa oso queerra da, period. Horregatik naiz negazionista. Baino, Niego lo queer. kontatuko nire esperientzia. Vale. Ni bibazuekin lan egiten dut, ez? Eta Bai. bertan zegoen Ana Goitia egiten zuela sekzio bat zela kafetesta. Eta hori bat zen Mikel Izarralde. Justo egun hortan Ana Goitia gaixori jarri zen. Eta ditu ninduten, egingo zenuk ez duk sekzioa no sekek dira como lau galdera egin eta jazta, vale. Ni zuzenean bibazueken. Drageatuta biba, eta derrepende esten da tipo hau egiten, pues, Lo que hace. lo que hace. Horixe Eta da. hasi zen esaten ikusten zuela nire aitona, nire amonaren arreba dela, nire tia abuela daukadala relazio superestoberarekin, no seke. Hasi zen esaten, como que ikusten zuen, nire familiakoa etzen pertsona bat, baina oso gaztetan hiltzena kotxistripo batean, eta nien plan. What? I don't know her, ez dut ezagutzen, ez dakiz uste zaren. Total, que nire ama, ari zen telebista ikusten zuzenean, claro. Eta gero ditu ninduen esan zian, eskizu zera horitzen, baina txikitan herrian, bazenukan lagun bat, Kristinaren anaia, zure laguna zena, eta oso txikitan rollo, 3-4 urterekin, hiltzena kotxistripo batean jo. Mikel Izarralde. Ke? Se llama Paco. Eta el getu niño. nintzen tiesona. Hori da. Esan zian ere ez ditu dela nire ikasketak bukatu, Egia da. perezon, Mikel Izarralde. No, txin, me bukatu digas dituzu ikasketak. Bareak esan zian ez. Jarretu banuela. Eta ikusten zuela zerbait torkizunean idazten, gidoilari edo zerbait, tani, okay, work. Eta esan zian maitasuna, 5 urtetan aurkituko nuela. Eta ni hemen, Eta gui alkarki. cogiendo polvo. Bastante heavy, ni flipatu nuen egia esan, baina bueno. Bai. Horrek zemot sentatu zizun, Danel. Oin kuriosidadea daukot, zeia, Ja. osea, goaz atzera kontatzen, eta hori 2 urtetxo edo gelditzen dira, eta aber nor etorriko edo zer Esken etorriko. nitzan, kukuxu muxu. Igual zure benetako maitasuna da rollo el macramé. Edo Badakit igual da, deskubritzen duzu. edo igual da, Txakur bat, hori hija. izan behar nuen. Ze. Txakur bat adoptatuko dugula, eta asko maitatuko dugula. Nik bizi neike oso eroso zure bizitzako maitasuna izan gabe. Behar dut izan zure no, bizitzako perfecto. maitasun bat. Bai, Badakit igual da zer. como que Qué de repente nire burua maitatzen hasten naiz. Hori da! Hori da, eta Mikel Ba, Izarralde noa bere etxetik en plan, terapiara, wouk! Mikel Izarralde, Banekien, oh yes! diva! En fin, leire zer montu. Kaixo, eskerrik asko Oso tortzegatik. ondo, berpozik, neretzako izan da manifestazione bat. Benetan? Bai, zeren, flop kulturak jarraitzen hasi nintzen hemen grabatzezarako irratiak ordaintzen digu trena. Ah, Eta bai. beti esaten zuten, jarri jasta flop kultura. Eta esan zer Nekien esaten zutela hori. Porque son graciosas. Nahi Eta zuten orduan- gure olatura igo. Bai, hori da. Eta porque nadie usaba Majas. pasta. Ja, egia da. Eta orduan hasi nintzen flop kultura konsumitzen. Mhm. Eta orduan zen como, jo, egunen baten gustatuko ez daiten jotea. Qué fuerte. Ze polita. Flop kulturan ametsak betetzen berriz ere. Ba, eski ni, neukan, osea, azkenaldian egon zer asko Maruxakekin, en plan, Bai. Maruxaken bidan eta no seke eta berekin lanean. Eta ez egin zidaten asko zure inguruan. Osea, zuri buruz, en plan, buah, pues leire letu, no seke, pues es lo mato, no seke, dena perfecto. Eta ni dauka sensazioa, ezagutzen zaitu dela como de toda la vida. Aspalditik, Osea, bai? Ja, total, en plan, y atzen izan, en plan, kaixo, cariño, en plan, etorriko zaretan, en Ja. plan, pues ya está, dena perfecto. Eta horrela Eta dira. horrela izan zen. Baina zibergara lehenengo galderarekin. Mhm. Zeke, zu flop kulturako fana bezala, badakizu zer den kiki eta bouba. Bai. Eta galdera da, ea zaren kiki edo bouba gehiago. A ber, badakit mundu guztiak esaten duela gehiago kiki. Bai, Eta igual hori- bai. No, igual bai, ze bogu besateak baduko como este rollo, como solemne, en plan, ai, naiz super goxoa, eta super Bai. maja. Ez, ni darkiagoa naiz. Osea, Vale. ez dakit, 13 urtekin Tokio hotelen fana nintzen, eta Ni ere. amakin Wow. jo nintzen Barcelonara Benetan. ikustera. Mi sueño. Horregatik. Nik edoka Tokio telen kamiseta bat, erosi nuela Torremolinosen. Regalos puri, euro bat. Regalos puri, euro bat. Egon naizen dendarik onena, ez zen denda bat, zen eskaiera baten azpian zegoen utxunea, Bai. eta eskaiera azpian jartzen zuen regalos puri, eta Bai. almazen bat, almazen hartu, eta Eta tipak ora. jartzen zituen gauzak lurrian. Eta Tokio hor Hotel, rollo- 1 euro. Eta ni Tokio Hotel erosi. Bai. Perfecto. Eta nik erosin itxun como 6 eraztun, eta kamiseta bat, eta beste mierdaren bat, eta denak hautsi egin zaizkit. No, baina bueno, Baina igual du, zoragarri. fantasia hor dago. No, hemendik musu bat Nik purirentzat. kamiseta oraindik erabiltzen dute, hor dago perfectamente. Bai, nik Scarface anabe bai. Ah, bai.
Nik ez duen ezagutzen hori, baina... Te digo. perfecto. Leire Letu. A ber, nondik hasi? Porque es que ni galdetu diot, zegonez, claro, baitugu lagun asko aman komunean. Galdetu diot chat GPT. ¿Te imaginas? Ez. Galdetu diet kartei, ea zer... No, te imaginas? No, Aimar, Marusakekoa, eta Ainhoa Etxebarria, perfecta. Bai. Es que es kontatu didate gauza asko zuri buruz, que ni en plan... Lola! ¿Qué? Porque zen como dato random, tras dato random, eta ni en plan... Baina nola da posible, en plan... Nola izan daiteke hau guztia? Zenbat Orduan, bizitzan dituzu? nondik hasiko Leturia. gara? Musikatik, kriminologiatik, Bai. edo... Leturiatik. Ez, También. Jesus. Erligiosoa ez dara? Zer esan barron irugarrena? Ez nuke esango. Ez que esan dau Jesus, orduan ez dakit. No, ez dakit zer esan barron irugarren puntua. Musika, esoteria edo kriminologia. Musika esoteria. Ah, esoteria, claro. Yes, Musika, esoteria edo kriminologia, nondik hasiko Nahi gara? dezutena. Musika, Vale. no? Vale. Zuk bizitza osoa daramazun musikan. 15 urte, bueno, a ber, 5 urtekin biolina jotzen hasi nintzen, Niña de musika prodigia. eskola. Eta, obviamente, esan ni beti izate, nik uste eta parton jarri zala tapetalezurian kontzertun batean, hasi. Rollo, Edo rollo- "Esto me voy a parir, ez? Osea, Edo uniai jartzen dieten bezala Mozart, rollo zien bikasko, zure amaren sabelaren aurka baino zen hau. efectivamente, hori da. Eta horren ezitin musikan, oza, txikitatik. Bai, txikitatik. Eta, pues, Line taldea sortu genuen. Ez que hortara bitxen nuen ni. Mi tienda Perfecto. online. Hau erosi nuen, oza, hau da dugu hemen Euskal Herri irratian. Bai. Hau, ez dut ulertzen zagatik dagoen itxita, disko hau izan da niretzat dena, Te lo juro, En Line. plan, fuerte. Bai, pues, genuzkan 15 urte, eta literalki dantzan saio baino lehen 14 urtekin hor. 14 urte genuzkan, 2007. Junginan parke batera zure doinuan bideo bat grabatzea sin más, porque lagun batek kamera bat erosi zuen, literal. Eta Qué zantzun, guapo. YouTubera igoko dut, eta zer da hori, sabes? Porque Bai. YouTube hasi zan hor. Ja, bai. Bai. Eta baten hasi zan viralizatzen, osea, Bai, como en kontestu aquella hartan, época, bai. kontekstu hartan, rollo, korreoz bialtzezan jendea bideoa. Ikusi guapísimo. neska hauek. Qué fuerte. Eta como que? Eta baten, osea, 30.000, oain 500.000 dago, aprox. Osea, ez da ezer gaur egungo zenbakietarako. Ja, Baina, 2007 joder. Baina bai. 2007 bai. Hostia. Orduan ginen 2 niñata, eta esan genuen, ostras, pues igual si eso, ni komposatuta nezkan gauzak, talde bat sortze dugu. Eta lagunekin... 15 urtekien, Bai. Ja dena Qué ready. fuerte. Ze ongi zainen green Eta zer kreatibo moduz, zure como baitan. arrakastatxoa izan zen, no? Oso arrakastatxoa. Bai, baina eske bizi dut, como, osea, ni espanegoan bezala. Ja. Bai. Osea, real, Qué guai. Osea, de repente, claro, 16 urtekin bede karaifen egin jotzen. Ja, da beste bizitza bat Depeche bezala. Mode zeola cabeza cartel. Ja, Yo, que todavía ni sé quiénes son. ja bez. Ez, Depeche baina Mode. están como... amets bat bizitzen bezala, ez amets bat, osea... No, lo que soñé siempre, No, bai, ez bai, baizik baina eta... como- Hola, ezakit. Bai. Amets baten zaudena bezala. Bai, asko gertatzen da, batez ere gauza artistikoekin, era ezberdinetatik pasatzen zarenean, atzera begiratzen duzu batzutan, eta esan, hori nik neban? Ja. Plan, Hori, ni hori, naz? hori. Ikusten telebistan, eta, no, ni naz. Claro, ni nagoen nire buruaren barruan, momentu hartan. Total. Baina, Du, hile ez gogoratzen. Eta batzen da, como, De locos. incluso kezkagarria, baina queda como, tio, Bai. eski ez dut gogoan, ni hor egotea, sabes? Bai, ez dugoan, nola joan nintzen, zer sentitzen neban, Hori, zer en plan, pentsatzen nola neban. bizizan nuen, da como, Bai. que badakitego nintzela, eta como, que gogoan daukat, baina ez Total. ditzen, como... Baina kontau izango nola balikaten izan zen bezala. hau, Bai, hori. bai, da pelikula bat ikustea bezala. Osea, maketaleak Qué itera fuerte. bazi genuen, 15 urte nitula, 16, eta nik bidali nun kanta taldeko inorri zer esan gabe. La Eta, mejor. eta bestiaren zenbakia jarri nun. Mhm. Qué fuerte. Osea, dena zan, raro. Hau zen lehenengo diskoa? Bai, Qué fuerte. Line. Line ipuntx. Segatxik Line? Buah, oso kutrea da. Ah, me historia. encanta, me encanta, me encanta. Classic Super Line. kutrea. Segatik Line. Lehenengo kontzertua eman bar genuen, ez geneukan taldearen izenik, eta hau... Bakoitzaren iniziala? Ke ba. Ai, que pena, zin da. Hoi kutrea da, baina Bai. eske hau kutreagoa da. Kutreagoa. Beraiek aizian ega ateratzeko sinonimoak ikasten, orduan Vale. lista hartu, eta rollo, laket nos mola. Ez, ja horrek, osea, badago talde bat izen horrekin. Pues Line. Txoin, zein da Lineen sinonimoa? Line, nik zuk adina jandut edo, zuk Line. Ah, Fíjate. ez nekien. Ikasten egunero flop kulturan. Wow, Nick Zu Line. Oh my Begira. god. Qué fuerte. Eta atera zen Line, zenbat disko egon zian? Hiru. Hiru. Begira, eta hemen falta dute bat Euskal Herri Erratia, Tu, bat niretzat, sin más. eta hau, da como pixkat, osea, justo no gaizki, no? Baina, zure doinua da euskaraz egiten abestirik politena. Egia Eta da da hori gurea, esaten tio!
Horregatik markatu baino. Ez que abesti hori... Zuen bertxoa da onena, hori esan behar dut. Porque dago beste bat como más gizon, en plan. Bai, gizon. Baina, hau da onena. Eta, tio, me encantaba abesti hori. Entzin como... Egia da gustatzen zaiola, Amor romántico. James. Qué Ya ves. bonito. Baina, bueno. Monogamia o barbaria. Eta lain bukatu zen. Lain bukatu zen 2016an. Eta nola? Uste nuen, Hombre, lehenago. pues ya está, chica. O sea, es que... Osea, izan zen como... Komunean jarritzen duten roi en plan, bueno, ya, no? Bai, maitegea pila bat, baina eske nik ezin dut jarraitu 14 urtekin konposatu ditudan abestiak abesten. Ah, hortik, Claro. Vale. Osea, itxaropen hautxien kaxa. Ezin dut arnastu zu hemen ez bazaude. Anda. Hori politxe da. Bueno, cariño, osea... Politxe da. Ez dozu uste bakarrik gorrotatzen dezula, proiektatzen dezulako zure buru nerabea? Agian igual bai, Einingo bazeban beste tipa batek, diriaz, mala urte zitxun, en plan, ez dezuen beste paizan, hori da. Bai, igual Bai. gu epaitu ginen gehiegi, Ja, Baitu Izan daiteke. Asunto horietan Baina badago gero- proiektzioa. asko. Bai, eta gero ere ez da bakarrik epaitzea da, como que, eski izten da momentu bat, non ez diozuna, en plan, eski ezin dut jarraitu hau abesten, pero porque ya, en plan, Ez zinen, Es que osea, naiz nien izan ni, identifikatua osea, hori- sentitzen. Baina hori mundu guztiei gertatzen zaio, artista guztiei. Lady Gagak seguramente aspertuta du bat romanzaitiarekin. Bai. Xakakan gorrotatu egiten dau I'm Every Woman abestea. Bai. Eta esaten dau, de hecho, elkartizia bat esaten du. Zu kantatzen bozu egunero Happy Birthday to You. Bukatuko zu kokoteraino, orduan ez da Bai. gertatzen. Nicki Minajek Ja, kancelada. bai. Baina berak esaten zuen, ez dut abestuko... No, Starships. Starships, en plan, Starships. ez que ez dut abestuko... Ez que zait gustatzen, eta orduan audientziak esaten dau, no venimos. Eta zatu, bale, orduan bai abestuko dut. Ja. Zuer egon zen tirabira bat. Bai, baina da, como, Baina bai. tío, pues ere, errespetatu barko da, no? Osa, Lady Gaga ez daude besten Just Dance o Poker Face, pues, chica, No, jendeak ez du errespetatzen ezer. Esango pues, zenuke ez dio atea. modu komun, pazifiko eta heldu batean utzi zenutela. Ezen egon como apurketarik, ezen Ke ba. egon decepziorik, Ez, ezen ez, egon. ez, ez. Dena Bai, perfecto. Dena baitasuna. Bai, Benetan, bai. Ondikan ezagutzen zaete. Joder, kafi galitzege hartzaizute. asko. Bai. Bale. Bai. Last line. Noizbait orain Last line. gaudela, Bueno, como... atzo, Bai. irukainan genitun eta gaur pixkarra sakaren. Jendia Perfecto. etortzen da, Baina ezagutzera, gal- sois las del line. Baina itxoin, orain gaudela como, en plan, super nostalgiaren momentuan, rollo, Bo! nostalgia, dena dira comebackak, planteatu ze, en plan, comeback bat egitea. Never. Eta erotutare. Hori da, Hala. hori da. No, tia. Ja, es que esto de otro rollo. No pega. Orain zude, Ez. Vale. zertan ari zara orain, musika? Ez que nago super interesante. O sea, Barroko talde baten abesten dut. zer da hori? Euskal Barrok Ensemble izena duen talde Zer da bat. musika barrokoa? Pues 1600, 1700 da berrogeita más o menos, o sea, Me esos flipa. añitoseko musika, baino euskal komposatzaileena, batez ere. A ber, esan ditzakezu izenen bat eta luarrek bilatzea mesedez YouTubeen. Juan de Antxieta da komposatzaile bat. Baina, bueno, jartze bali mazu Enrique Soliniz dala el jefe del grupo. Eta Euskal Barrok Ensemble, pues, agertuko da. Euskal kantatzen Barrok duzu? Ensemble. Bai, abesten dut. Abesten duzu barrokoki, Bai. horrela. Bai, Rollo- barroko abesten dut. Wow. Begira. 2013-tik, nago beraiekin, lehenengo Ostra, diskotea. badie urtiak orduan. Ja. Egongo zare super harta galdera honen inguruan, eta barrokoa da. Eta begira, benetan. Guau, que bonito. Baina, da como super zaila gazteriara, gure Ja. adin tarjeta da 80 años. Claro. Baina hor dau dirua, Kontzertutan. Hor dau dirua. Donostin montetan da benian la no sé cuánta sinfónica de los no sé cuáles, hor dirua dago. Ja, bai, Orduan. Izan supongo. daiteke. Ez que behin, nik pentsatu neban, batzutan zer nire showaren, nire komediazko showen audientzia beti da hori 50-60 urteko jendea. Bai, ez dakit nola, baina Zeba. etortzen dira. Eta etortzen dira eta batzutan esaten eban, ai, berbideratuko dut jende gaztearen, eta jende gazteak ez dauko dirua? A ber, luarrek, Ja. Jende gazteak ez dauko dirua? Todo bidea 7 euro pagatzera, aratzuekin. hau da? Me flipa, Bai, hau da rollo. me flipa. Me flipa, pero que flipa. Medievality. Es que Samarunda pizka Bai. medieval, no? Feria Bai. medieval. Bada, horixe En da. plan, oh, wow. Ez duen espero. Eta, claro, abesten duzu como barrokamente. Uste Ez, duzu... ahots naturalakin. Ah, vale. Vale. Bai. Uste nun rollo barroko... Eta uste duzu jendeak, no, como que... Serio hartzen du musika barrokoa egitea, hau egitea baino. Ez nun momentu baten aldaketa ere horregatik egin, de hecho, biak paraleloan emakizkin. Osea, Bueno. Bueno. Claro, esan dezu taldea amaitu zela amaseian. Bai. Eta zizinen kantatzen barroko amairuan. Amairuan. Orduan egon ziren 3 urte hon, non multitaskin egiten zen. hoi da, gehi Begira. Iker Lauroakin abesten neon. Beira. Baita ere.
Eta Tapia Telotirekin ere abesten duzu. Hori da. Bai. Hori da, gaur egun ja. Eta ezin zare terminatzen juergan da. atera eta kubata bat hartu, zete estropea el instrumento. Que va, por favor. Pa eso me he pagado mis clases de canto. Hombre, noski baietz. Eta, bueno, erretzaia naiz. Osa, bihar dakau wedding bat, eta, Bai. bueno, pues... Wedding bat. Hori da termino teknika. Wedding. Bai. Bihar, Zoragarri, wedding hurrengo concert. Bai, egia da wedding bat daukagu. Ezkondu egin behar gara. No, jara. Anunzio. Eta, bueno, pakete osoa. Osea, Kaera. denetarik egiten duzuke fuerte. Bai, eta gero naiz, osea, me Maga. dedico baita ere, aparte de maga, tarotista, nere helburua bizitzen abestea, eta tarot konsulta bat jartzea, Eta Osea, perfecta. etorkizun baten. Intzeike tarot kantado. Tarot kantado, ez dut Bai. inoiz proba. Begira. Disko bat. Urrengo urtean hil egingo zara. Disko bat eta besteak dira como los estos mayores, nola da? Los arcanos. arcanos mayores. Horixe da, arcano. Bueno, ari naiz ikasten, oraindik gaur, de hecho, atxaldeko lautan, daukat taroteko klase. De 4 a 8. Que badago klase horrena. Bai. Hombre. Eta disiplina mordo bat daz, barajen inguruan, la baraja de los ángeles, de las hadas, de las cuales. Vale, pues orduan, utziko dugu ya musika, porque jarretu behar dugu aurrera eta hola iristen gara al tarot. Bai. Sartuko gara fully magian. Musika es fuerte egiten duzu denetarik talentosísima. Gero ere, kriminologa zara. Bai, formakuntzaz Hau kriminologa, ez da kriminologia. gero doktore zuzenbide penalean, baino What? irakasle zuzenbide penala eta kriminologiako irakasleia. Ez dozu Eta uste- zergatik kriminologia. Ba, osea, Modagatik. ez fantasia bat izan zen. Bai, eh? Bai. Osea, ni nintzen numeroetan, pues, kimika, fisika eta, osea, me encantaban, da onda matez daizkian. Eta nire gurasoak nahi zuten ni, noski, ingeniera, Ja. mekanika bat izatea, ez? Claro, mekatronika. Bai, eta Vale. nahi, pues, osea, todo el toto me comían. Osea, Ya ves. sudatzen den pilat. Orduan, junitzan puertas abertas batzutara, zuzenbidea entzutera lagun bat lagunduz, eta kriminologia atzen zuten. Orduan esan on, pues gurasoei zer esan gabe lehenengo gauzi bezala jarriko eta uta jazta. Esto está bien que lo hagan. Eta zu, Está divertido. es que nik pentsatzen dut kriminologia, rollo en plan, joatea a la escena del crimen. Bai, no sé qué. klarionarekin egitea Hori da, silueta baina ez lurrean. da hori. Bai. Porque nigo nintzen beste Ez da. kriminologa batekin Padillaren Obvio. arrebarekin. Zenbat kriminologa daude Leire ere. Alex Padillaren Leire. inguruan? Leire Padilla, que es perfecta. Bueno, Zenbat obsesio leire total. kriminologa daude Alex Ja, Padillaren egia da, inguruan. Egia da, zenbat Dau kriminologa. patroi bat. Bai. Eta zuk zer egiten duzu kriminologa bezala? Bueno, orain irakasle ez? Ba, orain irakasle naiz, gehi ikerketa ezberdinak. Wow. Bai. Eta zugon zara noizbait rollo hiltzaile batekin edo rollo elkarrezketatu duzu hiltzaileren bat? Ez batez ere biktimekin nagolako. Vale. Bai. Eta ez dozu uste, hau da nik esperimentatu nuen fenomeno bat, eta ez nuke nahiko inoiz zu erasotzea. Baina, ez dozu uste egon zela momentu bat 2010 zehozerretan, non... Ze batzutan gauzak chic bihurtzen dira. Badakizu, como 90etan zen super chic izatea kritika gastronomika. Eta gero, biologa marina. Eta gero, badakizu, daude como lanpostu honek daukatela izugarrizko renombre bat de repente, pues porque Bai. ez dakitzegatik. Ta Personal nik- shopper izatzen. Personal dute. shopper be bai, edo estilista, edo gauza honek. Eta nik esperimentatu nuen hau kriminologiarekin. De repente, guai Absolutamente. zen mundu osoak kriminologia egin nahi zuen. Zaten plan, no, da Absolutamente. como abokatua izatea, pero más guai. Esan barra daukat, EHUko lehenengo promozioa izan zala nerea, orduan, Wow. osea, piztinara hola, de, me la suda... Vale, uste osea, zu dut mugimendu honen zaitela. biktima izan zinen, Bai. bai, claro. Ze Bai, marketing ona zeukaten, ze faten zineten Claro. a las puertas abiertas, eta denak, Claro. guau. Eta denak, nahi duzu abokatu aspergarri bat izan? Edo... Horixe da, nahi ditxuzu eraman dibortzio, Hori. dibortzioak, Edo. edo nahi ditxuzu eraman dibortzio. Hori. Qué Qué bueno. fuerte. Vale. Bai. Tu. Baina Eta- gero oso romantizatua dago. Bai, ez. Ez que oso Ez da, romantikoa ez que da, dirudik. ez da Bai. nik espero duana, porque nire buruan da Obviamente beste ez. gauza bat completamente diferente. Bai. Ez que nire buruan da true crime, Bai. Claro, bagenun investigación, no sé lau urtetan, Bai. irakasgai bat, horren inguruan. Qué guapo. Bat, Vale. Pako Etxeberria zan irakasle. qué. Wow. Osea, igual, forenserik garrantzitsuena. Wow, bai. Euskal Vale. Herrian eta Bai, bai. Espainian. Mhm. Qué fuerte. Eta Bai. true crimearen fana zara? Edo ez? Ez, inoiz nahi izan. Esley. Hala. Eskerrik asko Qué tortzeatik. fuerte. Bago, Behar nuen norbait nire banduan, ja, uste azkenik. dut, zarela, ez zautzen den bigarren pertsona ez dela true crimearen fana. Lehenengo da. Uste dozu dela esplotatiboa? Bai, super esplotatiboa iruditzen zait, osea, Bai. biktimak ez diela para nada ondo tratatzen, Fetichizante, bai, redukzionista. absolutamente.
bai. Bai, Total. osea, Nik ere ez. horrela pentsatzen dute. No, claro. Baño. Claro. Baino. Bai. Hau da como Telecinco, bueno, Telecinco. Bai, da como ver la isla. Bai, edo Bai, jatia hori, fast hori. food edo dena Bai, da delakoa, como- edo porrua gerretzia. Badakitzu, osea, inor ez da guztiz garbia bere Ja, da bizitzan. como, ai, hau gaizki dago. Bai. Algo gaizki dago, baino de algo hay que morirse. A ver. Total. Me encanta. Qué fuerte. Ama Musika, kriminóloga eta orain tarotista. Tarotista. Tarotista edo tarotista? Ez dakit inoiz nola esaten den. Nik ere ez. Tarotista. esango dugu. Tarotista, supongo. Tarotista, que es muy lista. Horixe, reina de la pista. A ver, aipatu Nola behar dugu... heltzen da magia zure bizitzara? Ah, vale. Wow. Pues gure birramonak ikusten zituen hildakok. Daukot anekdota bat honen ondoren. Zure birramonak. Mhm. Wow. Gure amama eta undarrak dauzka 89 urte momentu enten Milagros Leturia. Ostia, Milagros Leturia. izen potentia. Perfecta. Aitak hartu zuen bere abizena, rollo Bai. Leturia. Hemendik musu bat Milagros Leturia. Muxu bat, Mila. Eta bere amak, etzun lo hartzen goizeko 6ak arte aprox, ze hildakoak akumulatzen zizkion pasilloan eta tziaten ezten gelara sartzen. Gozar. Decía. Bai, bai, bai. Decía. Los muertos. Esaten zituen, plan, hildakoak daz. Mhm. Sin Zuk aspanora, ez zegoen hildakoak ezagutu? daz. Zure birramona. Eta segure pena, zebaten pena, hildakoek. pena, pena, Pena. pena. Supuestamente, nik uste dut beti nahi dutela como atentzioa eta argira jun. Gu bezalakoak dira. Vale. Bai. Zoragarri. Eta Eta orduan, zu- hau genoma hau mantendu da zure familian? Nik uste dut baiet. Hala. Zen, nire etxean zan pixkat, gaixo nago, guazen sorginana. Bai, Benetan. Eta akupuntura, ez daki zer. Osea, oso ituan nago oso txikitatik sorginetara jotera. Ala, que fuerte. Ni behin fain nintzen bakarrik. Nire, txikitan. Mira. Nire txikitan eraman duten burlata bat zegoen El Brujo de Burlada. Claro? Oso ezaguna Hombre, zena. maja! Que duela gutxi jakin izan nuen, ja ez dagoela bizirik. Ja. Eta kristoren pena eman zidan. Ba, pertsona horrek nire txikitan eraman ninduten zen negar asko egiten nuen. Baina asko, Baino asko, rollo nire bizilagunak, nire amaren, bueno, gure bizilagunak esan zigun, que hijo más cabrón tienes. Eta horren eraman ninduten eta eman zaizkian como unas hierbas, biberoian jartzeko, Wow. eta ez duten deus egin. Hala. Ez. Ez dut dela zen nire amazen Burlata. nahiko estética. Oda nire amazen como, nola jarriko dizkiot estas hierbas al pobre bebé. Eta como que saiatu zen, baina ez zuen, eta utzi zuen. Ba, Eta begira. orduan, Fuerte. ez Eta oso ondo joan zaizu. bai, ez dut negarrik egiten. Bueno, hori ikusi beharko litzateke. Eta zu? Baina bai, ni joan nintzen txikitan, ze joan ginen lagun batzuekin jakara oporretan, eta nire, la bruja de jaka, me imagino que será, baina nire lagunen gurasuek ezagutzen zuten tipa bat, eta fan ginen, ze norbaiti mina egiten zitzaion nonbait zer o zer, edo nahi zuten ikuste, blai, unatiak ikes bruja. Eta joan ziren, eta esan zion, Georgina. nire amari, esan zion, daukola sendatzeko gaitasuna, daukola jendia mundu honetatik kanpo laguntzeko gaitasuna, eta oso botere handia daukola bere eskuetan. Ke pasa, pues, que hau interpretazio bidez, edo ez, nire ama masajista lizenziatu bada hainbat titulu Wow. ditu, nire amak ez du ikusten, begietatik praktikamente, eta bai akompainatu du jende kopuru bat beste mundura, baina pues porque kointziditu egin da, que ospitalean zegoen, eta momentu horretan berarekin zeuden. Orduan bai, El Ángel Vengador da nire ama. Edo hori esan zion. Bai. Eta nik, niri ez didazu esan behar ezer, eta zidan, oso txikia zara. Orduan, jazta. Bai dauko dela marra arraro bat eskuan. Hau jende askok ez dauka, esan didaten noizbait magikoa dela, baino ez dakit zertarako Ez den. daukat. Bai, Ja, marra eske- kontinua daukot hemen Nola eskuineko izena eskuan. du arte honek? Kiromantzia? Kiromantzia, bai, eskuak irakurtzearen Bai, hori ja Bai. se me escapa. Ba, begira. Bai, horrek Ba, hau izan da nahi nire- sartu. nire- Zerbait. Luar, bauzuzuk marraren bat arraroa, ez? Hartu dezu inoiz marra rarorik. Hau izan da nire magiaren kontaktu guztia, más allá de las cartas mágicas. Eta zu orduan. noiz hasi zinen orduan Que no son tarota estas. ikasten. Edo zergatik erabaki zenuen tarota Jo, ikastea. ezakite ontzeaten udaran, beti, Palazio Miramarren Donostin, Ez. dago semana esoterika. A tope. Wow. La Magicón. Ez Bai, dakit. la magiko. Baina, como, asako. Vale. Osea, sala tremendo bat, eta 20 euroren truke daukazula, osea, hemen, leku guztietan, kartak botatzen peña eta hola. Ez? Vale. Orduan nik, pues, nire 14 urtekin, ahorro kutre batzukin, bajo nintzen horrea. Goza. Osea, lain, Lain hasten hasten zenuen. ari Horixe gara. bera. Paso, ni Bai. banoa, al tarot. Literal. Efectivamente. Vale, esan nahi dizkizut gauza serie bat, eta nahi dut zuk erantzutea bai edo ez. Vale? Aha. Orduan, kartak? Kartak? Bai.
hori errezazan. Bai, Kristalak, kristalak bai, penduluak, baita, akupuntura, baita. reiki. Baita ere. Zer gehiago daude? Orakuloa, ez dakit. Gisa da, orakulu bat, Orakulu azaldu behar bat. diguzu zer den, ze hondikan ez dut ulertzen. Eta esan dituzu, hainbat ekarri dituzula. Ekarri nahi nitu, baina bakarra ekarri dut. Bai, zenbat La de las dituzu? hadas. Perfecta. Es que da horixe bera. maravillosa. Nik bien entzun nuen, hau ez dakit egia den, edo igual simplemente es como marketing eta sin más. Tarot kartak ezin dituzula erosi oparitu behar dizkizutela. Mentira. Gezurra. Vale, Pues ez da. perfecto, pues nada. Oparitu dizkizu Jeff Bezosek Amazonetik. Vale. Txatxing. Ba, orduan, argi utzita, hau dela, zerbait entre amigas, risas, zuari Bai. zerbatarata ikasten, eta Hori ez dela, da. txildenak, no? Guazen ongi pasatzera, botako izkibuztu kartak. Absolutely, bai. Hala. Perfecta, nervios. Hemen dauzkat, Raider, hostia. Raider White Smith da Vale. la típica baraja. Vale. Bara guztiok honekin ikasten dugu, zanaiko simbologia ez dakit dauka eta kompletoagoa da maseiakoa baino antzinakoagoa dala eta barrez. Eta hau da This Might Hurt. Ai, da como Izena tarot, ja. Kuirra. tarot gamberro. Bai, dago inspiratua. Raider Whiteen, baino aktuala. Vale. Gozar. Te ha salido la carta del antivirus. Orduan, pues bueno, Mira, como politak, eh? Dozka, pues, ez dakit. Zein da? The Devil, izaten ez bitar perfecta. Bai, ez bitarra, bai. Hau dirudi pixkat, nola pelikula hau? Asko Jesus, Gaua. Gaua. Bueno, Vale. Eta nola egiten duzu tirada nik bat? arkano handiekin egiten dut, ze ez ditut kontrolatzen oraindik arkano txikiak. Vale. Arkano handiak dira, gure sorginak, Alicia Bargilla izena du, por cierto, nire irakasleak, eta Iruñakoa da. Ah, perfecta. Eta hemen dauka konsulta. Txalo Ai, bat. Alicia, baino. Alicia Bargilla, Alicia, euskaraz egiten du? erdizka. Bueno, no ez betorri kartak Etorri nahi botatzera. zurean. Bai. Perfecto. Izan ditugu gonbidatu gehiago erdizka egiten duten. Da perfecta, benetan maite dut, infinito. Wow. Eta Vale, bueno, nola azten gara orduan? hankak deskruzatu mesedez. Nahi, eta beti, nahi gustatzen zait eskatzea galdera inaurretik, informazioa etor dadila, argitik. Vale. Vale, eta ez ilutasunetik. Vale. Eta hori Da Da nola? superimportante. La Bai, llave bai, es bai. clara, chaval. Vale. Eta hori nola Baina egiten zuk da? dituzu adibidez guztiok bezala, Vale. gia harmonikoak eta ez harmonikoak. Baina Vale. zuri, Mhm. zure oberako, Mhm. hobe da informazioa etor dadila argitik. Vale. Naiz eta gerozuk erabaki, zer egin. No, baina eski nik uste dut generalean nire source-a ez dela, nire informazio iturria, nire Wikipedia ez dela argia, bizitzan orokorrean, orduan, ez dakit konektatzeko gai izango Ez naizen. nuke esango. Baina saiatuko naiz. Ustedes baiet, ustedes una dela in tune with the light. Bai, gero- In the neon Bai. light. Vale. Vale, lehengo zu. Ni zu. lehenengo, Vale. bai, galderarik, bueno, bai. Ez daukazu galderarik? Asistu. Ni galdera daukat, Venga, vale. asistu. Vale. Kaixo, egunon. Kaixo. Galdetu nahi nien. A ber, baina berak guiatu beharko du, eh? Gidatu. Ez. Zer galdetu nahi zenien, kartei? Galdetu nahi diet kartei, ea nire eriotzaren momentuan, fundamentalki atzera begiraterakoan, pentsatuko dudan, bizitza hon bat izan dudala. Aha, bale, hartu eskutan, mesedez? Bai. Eskatu, bi eskuekin horrela, argitik etor dade. Informazioa, Bai. eta maitasunetik. Bale, barajatu. Buelta mandute! Vuelta. Hori hona da. Nahi hori gustatzen zait. Baina, bueno, Zer bai, egin da? segi barajatzen. Vale. Eta nahi baduzu sentitzen duzunean, ja. Bale. Guazen ateratzera zure galderarentzako erantzun bat, kemal. Baina, bueno. Jarri goiko planoa. Karta bat aukeratu. Aukeratuko dut, karta. Bai edo ez emango diguna. Vale. Emango diot vuelta. Hemen jozu buelta. Eriotza ez da karta txarra, eh? Ez da karta txarra. Baina bai edo ez horretan, dagunez. Osea, edo, ez dezu behidatuko atzera momentu horretan, danen. Edo regrets asko izan ditazketzu. Qué guapo, vale.
heavy metal. Bale. Superpozik nire erantzunarekin. Bai, Eskerrik asko, zure Arkanoi. Darky Winkia pozik gelditu da. A ber, pegatzen zait asko. Ja, Orduan, bai. ematen du prestatu izan dela. Bale. Onbrand Bale. eriotzean ere. en plan. Death! Itxoin, Death! ondago. Ez dut kitu behar, baino death, bai. Death to all of them. To all of them. Horixe da. Death to all Eskerrik of asko them. tortzegatik, Amo. zoragarria izan da, oso ondo pasatu dut. Ke guai. Pues, orain Vale. nik. Orain zu. Venga, hartuko ditut nik. Bai. Jarriko dizuet berri Vale, baditut. Orain? Bai, maitasunetik eta argitik etor dadia informazioa, mesedez? Bale, barajatu, zure galdera pentsatuz. Baina ez tezu esan behar galdera. Esan gut altuan edo ez? Nahi dizuna? Vale. Galdera da. Danel eta biok elkarrekin egongo gara eriotza arte. Oie, que ja eman dit hostia bat bara. Ja eman... A ber, tarotak egia da, ez du predezitzen ez dakitzen bateko futurora. Osea, gaur egungo energia hartzen du kontua. Vale, bordon hartuko dugu gaurko energia. Danel eta biok ezkonduko gara laster? Ya está. Vale. Genial. Fantasia. Lasai. Maiaz da honena. Urduri Dugu jarriztea. terciopelo. Maiti. Ez que asko dago Ja, urduri dago, Bai. Vale, Venga. hartuko dut bat? Vale. A ber, laizterra izkonduko zeaten. Hau. The Lovers! The Lovers! All the lovers! Bai! Bye! ¡De polita! ¡Qué fuerte The Lovers! Begira. O sea, a ver, bastante ez eta bai atera dia, ez? Bai, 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 es bai. que gutxin dago interpretatzeko Ja, ja, karta ja. hauetan, Bai, bai, esan bai. nahi Batzuk dut. dira como más ambiguo, ¿eh? Bai. Erdian, Bai. Ez dezu interpretazio asko egin beharrik, egia esan dena du cariño. marrazkian. Bai. Wow, Ze es que polita. justo Death eta The Lovers. Bai, izugarrizko performantza gaur barajatik, zoragarri. Venga, te toca, berriz. Edo beste kartu batzuk edo ze, jarretuko Zer ingo dugu. dugu? Esan, Neba zu gidatu gaituzue. beste tirada komplexuago bat. Luarzuk egin nahi duzu? Nire baino komplexuagoa. Ez duzu egin nahi? Ez du nahi. Vale. Esaidazu. Norbait ez dago como beldurra ematen dizu? Beldurra ematen dio luar, Beldurra marikita. bertzeko Marikita. Te voy a matar. Norbaitek ez badu como sinisten edo ez badago irekita ere, como zerbait nabaritzen da edo, como en plan, ez du funtzionatzen. Nik uste ja zure eskutan hartzen dituzun momentutik eta barajatzen hasten momentutik jaitza zure energia impregnatzen. Ja. Kartei. Orduan, egin baten ja irikita zaude. Ja. Ejerzizio hori egiten. Osa, nik esan dudan bezala, kategorikoki ez dut sinisten, baina Aha. nahi saiatzen konektatzen. Hori da. Porque etorri naiz jolasera. Hori da, eta nik uste dut jolas bat dela. Bai. Osea, errespetuz Bai, noski. jolasteko, baina... Buelta Baina bat eman du. ez dut galdera egin ez. Baina- Ez duzu galdera egin. Baina badakizu, ez? Ez nekien. Bale. Lanzari zara nahazten ez baduzu galdera. Baina esan digu egiteko beste botaera komplexua. No, dago. baina- Bai, beste botaera komplexuago bat adibidez. Bai. Jo Vale. que sé, ne gustatzen zait asko pareja en espejo deiturikoa, ez? Vale. Ez da pareja, baizik eta pareja de personas, amigas. Jo, arazo bat hain ez izaten nere amarekin, edo Vale. Osea- lagun batekin, eta nahi ikusi nola dauden energiak eta norantzagoaz. Vale, bai. Vale. Osea, adibidez, hori. Edo lanarekin egin genuen. Eta nola egin dezaket, nire Ba. ispilua, nire Aukeratu bikotearekiko. beste pertsona bat. Zu. Vale. Abiok, me Venga, vale. encanta! Claro. Vale, Zutako pues gaude. barajatu, Bai. batak Death. eta besteak, vale? Osea, Zori lehenengo maitea. berak eta gero nik. Vale. Eta nor da lehenengo konsultantea? Bueno, zaudeten posizioan, bueno, bai. Ni hasiko naiz orduan. Ez, orain, moztu. Berak edo nik? Zu zea lehenengo zeakoa, osea, que bai, zuk moztu. Nik. Bai, Moztu. zuk. Plano zenital. Vale, hori guztien dira, bai. Vale. Orduan, hau da, Ainekoren energia. Momentu honetan, The Magician. Ya te Danelekiko, creo bai. que sí. bai, Posible den. Vale. aps. The Hau da Magician. Danelen energia, Ainekorekiko. The Sun. Eguzkia. Hau da, zuk aportatzen diozuna bera. Ai, eta Danelek zuri aportatzen dizuna. Hala. Vale? All of The them. Emperor. Bai. Emperadorea.
Hau da zure obstakulua, Zein da? Judgment. harremanean. Ai, judgment. Bai, Epaiketa. egia da. Oso epaiezara. Eta hau zure obstakulua. The Fool, bai. Lokito. Bubu The Fool. Zer duzun ikasteko? Vale. Eta zer duen ikasteko Danelek? Justice. Eta zuen arteko, binkuloa, ez? Binkuloa bai da, Bai. osea, bai urak simbolizatzen dute kartetan batez ere energia femeninoa eta baita ere emozioak. Ez? Vale. Eta emozioak eta baita ere suak akzio hori oso orekan dituzue harremanean. Wow, eski nire super sua eta zuzara super ura. Bai, egia da hori. Bai. Eta ondo kontrolatzen duzue, como zuen barne animali hori, eta baita ere pizten zarete alkarri gauza como super primitiboak izan daiteke. Bai. Eta baita ere zuen iluntasuna bata besteari erakusteko, erreztasuna ere izan dezakezue. Bai. Bai. Esango nuke bai, ez. Baina, claro, ahora, como digo yo que no. Ja. Egia da. Bai, No, gustatu baina- zait que me aportas death. Hori Bai. zer esan nahi du. Bai, adibidez, ez? Energiaren kontuan, zu igual izan zaitezke harremanean iniziatiba gehiago daukana, hau egiteko, Bai. bestea egiteko, riendak Bai. zuk hartzen dituzu, ez? Eta adibidez, Danelen kasuan, bera zurekin dago, zu berarekin zaude, Egia da nagoela. adolescentzian maitemindu alko zinen moduan. Osea, pixka bat emozioiek sortzen dizkitzu. Baliteke, bai. The Sun. Bai. Eta berak zuri provokatzen dizuna da osea, fase baten amaiera bat. Bera ezagutu izana eta berarekin egoteak orain arte sortutako Danel pertsonaiak en parte balio espalizu bezala. Bale. Eta zuri berak etzenuen estruktura bat eman dizu. Vale. Bai, eh? Bai. Bai, eman dizut. Bai. Pues que bien. Ba, begira. Baina bai, gehien kostako zaionari adibidez harremanan barnean hitz egitea edo kontatu behar dizut hau, zeren sentitzen naiz pixkat, zuzea. Ni naiz, Wow. Uste dut baietz. Dentro de todo, Uste dut baietz. batzutan... Bai. Bai. Bai, ni oso astuna naiz, ezin dut arazo bat izan isilean, hori egia da, zuk bai. Bai, Vale. eta zure obstakuloa agian, harremanaren barnean bai da, eroa, ez pixkat inestability. Bueno, bai. Bai. Bai, eh? Inestability. The Fool, vale, oso Bai. ongi. Bai. Wow. Orduan, zuk bai jumar dezu estabilidaten bila, Vale. justiziarekin eta oreka baten bila batez ere, mentala. Bai, atzo egon nintzen orekaren inguruan hitz egiten nire psikologoarekin. Keda honen oso antzeko. Vale. Bai. Eta nik orduan ikasi behar dut, como, transmititzen gehiago, nire emozioak. Transmititzen gehiago, eta pixka bat bizitza dela antzerki puta bat, eta ez hartu gauzak hain serio. Hori bai kostatzen zaizu, Kostatzen zait asko. Bai, Kostatzen zait gehiagi. bai. Esango zenuke positiboa dela harremanerako elkarri leporatzen badiogu gaur jautendako kartak hemendik como hilabete batzuetara. Plan, ez baditzuzu garabitzen platera, es que te salió la muerte. Claro. Bueno, pixka bat. Vale. Izan daiteke baita ere beste estrategia bat. Gogoratzen, aterazan la rueda de la fortuna mesedez ez hartu gauzak hain en serio. Ja. Fan bigare antena trasera. Zeba? La rueda de la fortuna. Ai, ojalá. Claro. Vale. Wow, qué fuerte. Bai. Ongi. Gustatu Baina zait, orduan asko orokorrean gustatu ongi, zait. no? Osea, Bai, aprobatu dugu. dena uste dut. perfecto. Bai. Temperance, hori zer da? No. Templantza. Templantza. Templantza, Templantza. Bai. oreka. Vale. Ari gara bilatzen oreka. Bai. Eta lortu dugu. nahiko Oso argi. karta ona da ateratzeko Bai. azkenian, Bai, Ateratzeko- Polita, oso aldatzeko polita. hori noski. Ai, qué guai, me encanta. Ala. Beste Eta tiradita. beste tiradita bat edo orakulito bat. Zer ordu Ze dugu? hori da, ze demora goiaz. Luar. Orakulo, Bai, igual, orakulo, Orakulo. bai. Orakulo azkartxo bat. Azkar. Eta gero, guk botako dizkizugu gure jolasak zuri. Hau da, basikamente, Mhm. aditei informazio eskatzea de zer behar du Danelek orain txentzun, bale? Botako dut karta bat. Vale. Zer behar du Danelek, ui, Ui, Ai, ama. Proyecto empresarial. Fenomenal. Venga, guazen. Oh, wow. Confía y emprende una nueva idea de negocio, es una oportunidad laboral. Tengo como 15. saiatu itzultzen. bueno, Bai, saiatu edo hartu bide empresarial bat dirurantz. Vale, Eta, vale. nola da, fidatu zure buruaz. Hau nirea. Bai. Ai, Zer da, ez da posible. Matrimonio. Egin dezute trampa. ez,
Hori da! Vale. Adas nolazten ziren? Bai, Adak. Bai. Adak elkartzen dira gurekin, Bai. ospatzeko alaitasunaren Festa. Jolgorio, matrimonioa. total, venga. Ai, ze Baina polite. begira ze polita naiz ni, dago Daniel, a ber, naiz ni, Daniel, eta hemen dago unikornio bat, ada bat, ai, ze polita! Ez da como nire helburua nahi ditzu, berta? Bai, nirekin ezkontzea. Bai. Desposatzea nire Ke burua. fuerte! Flipa. Eta hori barko zara gure Demon- ezkontzara. Ai, por favor! Nire maia montatuko de Hori da, tarotista, jendeak orakulo. montatzen ditu, como tatuaje, hori, bufak eta guen plan, horrela. nada. Guen en plan, una fila La tarotera. eta la tarotera. Eta kantatuko dut ere, o sea, que Oh, genial. Perfecto. Me parece genial. Wow, el matrimonio, Oso ondo pasatu Baitira, dugu. Zulanean berriro. pentsatzen, eta no, Bai, bai. broma da. Berriro matrimonio, Berriro, bi aldiz. Oso ondo pasatu dugu. Ostras, que Ojo. fuerte. Bai, no me queda otra, ya. Egin behar dugu bigarren atal bat, hau luzeago egiten. Bai. Vale. Ez dago Baina- dibortzioaren kartarik. Igual, bai. Baita ere. Baina izan igual daiteke. agian- Ze adibidez, ja aldaketa, eskonduta no, dagoen como- norbaiti ateratzen da zaio matrimonio. Hombre, baina matrimonio ez du izan, bakarrik, no? Ulertzen dut, Bai. matrimonio como Bai. matrimonio, izan daiteke Ez. matrimonio gauza askorekin, Bai. edo... Bai. Una unión, básicamente. Hori da. Wow. Ni bere garaian joan nintzenan iratiren ganak, iratirekin eske beste bideo grabatu nuen bibazuek erako ere, eta berak esan zidan, bazela momentua... Buah, eske bezut kontatu, karo, eske kontatu out of camera. Ez daude mora asko beste. Bale, baina azkar. Bai. Ateratzen denan, karta bat, hola, ateratzen denean, Egan. zerbait erran nahi du, ez? Bai. Eta ni nago, izarrekin obsesionatuta, daukat izar bat hemen, nire diskoa ditzen da izar, nire etxe dago izarrez beteta, ni izarrekin nago super obsesionatuta, gustatzen zait pila bat. Eta, ari nintzen, justo, pues hori, barajeatzen, eta batean, pum, izarra. Eta nire izatu izan zen, en plan, tu, seinale bat. Fuerte izan zen. Gainera kartatzen oso polita ginen argazki bat esketa tatuatuko dut noiz. Baina nahi dut jakin zeren seinale. Aire izoritzen, eskiak kontatu zidan Hau da berake, hemen, baina... ba. Buah, perfecta. Maravillosa. The start Perfecta. of something new. Perfecta. Ze zora garrai. Eski zarra, baina esan zidan, bazela momentu esan zidan, pixu bilari zara, ze bada momentuan mudantza bat egiteko. Eta nire nintzen pixu bila. Eta bazeuden. Eta mudatu nintzen. Flipas. Eta izan zen momentua. Ba, begira. Sin más. Goazen pop... Flop kulturako quiz edo Bai, testa egingo dugu. arazo bat daukat. Zei daukatzu Ez daukala arazoa. hemen mobila. Bai, hemen dago. Non? Ah, eta zer horrean? Lugera jaitsi duz, ze jendea zegoen zuri deika eta mezuka. Ai, bala, lehi, baina izan Bai, enteratu. bai, bai. Ba... Bale, goazen flop kulturako testarekin. Entzun duzunez flop kultura, ja ezagutuko duzu. Bai. Oso arresa da. Leire Letu, erreferente bat. Ametsaz narez. Bal, perfecta. Eslei. Bai. Oso eslei. Bai. Pop kulturako momentu bat. Ametsa zarez, gombidatu barko genuke. Egia da. Askotan, popkulturako momentu, eske, naiz bastante básico, o sea, yo qué sé, pues Lane. es Alicia Edwardsen edo zein momentu RuPaulen. Bale. Vale, Esan berdiro? Alicia Edwards. Ah, bale. Baino, adibidez gero, osea, me encanta ordu txikitaneko Julen Aizkolaria, ulertzen, edo Maria Luisa, Eskaileratik Eskaileratik erori bera izan dira. botatzen, Hori da ez? pop kulturako momentu. Bai, ez, ondo. Osea, Ah, vale, Maria Luisa eskaileratik bera oso momentuan bat. Osea, da momentazo. vale, Sí. Zu ezagutu zu luar norden Maria Luisa. Eski, hain gaztea, que barbaridad. Ja, ves. Pelikula bat. Luar. pelikula bat, eske naiz, osea, bastante txarra. Goazen 2.0. Little Miss Sunshine. Ahí Ba, ze ona, estás, ze venga. ona. Bai. Me cago en tu Disko puta bat. madre. Nere lehenengo diskoa, osea, lehenengo diskoa paritu ziatena Believe Cher. Zein? Believe, Ah, che. Believe Share, baraka. Hori da, Billy, no sé cuánto. queertasuna, pero Ja, vamos, bai. osea, en plan, zure familia, edo noroko paritu zizun, edo zuk erositen nuen. Bai, bueno, nere itatamak erositaten. No Believe matter the Cher. how hard Bai. I try. Nire izan zen The Fame Monster, Lady Gaga. Wow! Bai. Telesail bat. Sharp Objects, HBO-n da, neolako adibidez, True Crime atze gustatzen, baina hau da síndrome de Munchausen por poderese. Vale. Gypsy Rose. Vale, Da increíble. Wow. vale. Bai. Ama batek zeinak envenenatzen duen bere araba beti gaixorik egoteko. Ai, bai, zute Be- ezagutzen, nola? Buah, Sharp Objects. Sharp. Wow. Increíble. Fuerte. Qué fuerte, es que Munchausen por poder. Ez aizu gustatu soinu efektuari luar. Gorrotatzen duzun norbait. Honetan pentsatzen nahitu naiz, eta azken aldin, osea, nago gorratatzen jende asko. Vale. Esan Osea, irikitzen dut korreoa,
Eta, eske, karo, pixka gaizki gelditzen da ez ikasleen izenak hemen botatzen. Ikasleak. Bai, hori Osea, da. grado amaierako lanan erekin egiten Ja. dena eridian, M. M. gorrotu Rajoy, zaitut. vale. M. gorrotu zaitut, ez dut zure izenan ere korrean berriz ikusi nahi ginen. Vale. Wow. Adibidez, Ni izan naiz baino. norbaiten M. Ni izan naiteke ere. Bai, uste baietz. Baina buena, bizitza Bueno. loko. Baina roi astuna delako edo. Astuna eta ja koseitorria pixka bat, Osea, Orduan igual ez naiz izan, bale. No, ni hori Ez, ez. osea, ja pixka Vale. beldurra. Vale. Vale? Baina bestela, ez naiz persona bat como de gorrotatzeko, gehiago naiz de hablar mal, ez? Osea, de gosipear, baino, Hombre. Osea, gero adibidez, bira, Anekdotikoa Jon Celestinok da. beti izatezun, como gorrotatzen dut urrutitik, baino gertutasunetik gero ezagutzen dut persona, me da pena, digo, si es una traumada como yo. Ja, Ez? mundu osua da jendia, Bai. bai, Ja. egia da. Bai. Egia da. Baina, ala... Orduan hor gorrotatzaia, gertutasun hortan ja zaiet. Baina gertzen kontrakoa. Bai, Bai. Da, como, pues, bueno, gertzen bat jende helduarekin. Ikusten dut como una abuelita, y digo, ay, pobrecita, no sé qué, eta gero pentsatzen dut, seguro que es fascista y que me Bai. odia, que es homófoba. Bai, Eta orduan la odio, digo, que se joribe. Vale. Baina bueno. Norekin egon guztu nuke kolaborazio bat. Real, osea, ja grabatuta Maruxakekin. Vale. Osea, urgoienan absolutely fan naiz. Egin behar dugu remix zurekin. Vale. Por favor. Bai, Ah, net. vale. Net. Eta norekin etzen nuke ingo kolaboraziorik. Uf. Pues ETS, Zetak. Vale. Ez? Bai. Luar koreatzen garitatik. Luar koreatzen, oso Luar. pozik dago. Luar. Bai, zuzuk luar esaten dela euskaraz. Luar. Luar da gallego. Gallegos. Luar. Luar. Ah, vale. Norekin ingo nuke borroka la velada del añón. Osea, minak me da como mucha pereza. Osea, adibidez naiz para nada kirolari baita ere, porque es que mendia igotzen hasten naiz eta ja bolak mina iteiate, ez? Orduan, Perfecto. asako asarretzen naiz. Osea, asarretu naiz. Orduan, borrokatuko nuke bakarrik mina jasango banu aurretik. Baina kasu horretan, ja, hainbeste asarretzen naiz, que, eske, osea, Ja, amatar, hilko nuke. amatar. Bai. Vale. Osea, adibidez, futbolean jolasten eskolan, ez? Zinen Baloiak karnizera? entzeziaten, Bai. asarretiten itzan, eta ja ostikoak jotzen esan itzan. Gozar. Bai. Qué Kiki. fuerte, zara la marrash. Euskal Herriko marrash. Ze ona. Zer reality show irabaztiko zenuke? Oso argi elkonkiz ez nuke inoiz irabaziko. Egia da, Hasiko hasiko zinen jendia ostikoka. Ostikoka. Botako ziaten aurretik. Total. Eta irabazi, osea, ni beti ikusten itzan oso esnukikin, osea, Jersey Shore. Ah, Baina irabazi, osea, reality hori ez ja, irabazi. bueno, baina igual du, parte hartu ere nos viene Bai. bien. Bai. parte- Nola deitzen Olako zan reality horoskopoaren batean, movida hau? Love in the Stars. Bai, escrito en las estrellas. Escrito en las estrellas. Zen como mamarratxada bat, Bai. en plan, egiten zituzten Bai, bikoteak rollo. Zen como La Gizon Isla, Tauro bat, baina hori da. Eta emakume Capricornio bat jarriko ditu. Por cierto, zuek zertate, Ni Ah, Aries. esan. Aries. Aries. Oso Aries. Ni ere. Bai, onena. Ze uste desuna izela? Jo, tío, pues te pega Piscis en parte, Bale, gertu da. Bai, kanzer Escorpio. naiz. Ah, Kanzer vale, naiz. Beste uretako bestia. Banekin urazala, banekin Bai, urazala. bai. Nabaritz zaizu. Escorpio ascendente naiz, odagatzi dugu. Uf, claro, pinta. darky winky. Ja, total. Bai, zuek, horregatik. Eta da como hipersexual, bai, Escorpio. Bai, bada. Vale. Baina gehiago lunan eskorpio da hipersexuala. Ah, vale. Que le gusta como lo Vale. oculto, güey. Ok, no, ni ongi. Hori Luna egiten duzun birrago. karta astrala. Hasi naiz ikasten. Vale. Baina da, zaila de cojones, esko ikasi behar. Vale, baurrengo... Menudo Baurrengo... 58? Agur! Agur! Baurrengo denboraldean egin behar guztu la karta astral. Vale. Eta egingo dugu aurrengo denboraldean, porque denbora gabe egitu gara, ze pena. Ai, ama, saltau dezute ez Mila esker kariño etortzeagatik, mila esker egin duzun guztiagatik, eta Zuei maiteak. zuei, aurrengo astean ikusiko gara, Gozada bat izan da. batekin, edo ez. Ale, agur, kariños! Stream Lane.